28ko eta foro hauteskundeen kanpaina. Maiatzaren 28an dira hauteskundeak eta beraz, legearen arabera, 16 egun lehenago hasi beharko luke kanpainak hain zuzen ostegun gauean. Iruñean eta Gasteizen abiatu dute gaur goizean kanpainako hasiera ekitaldia alderdi nagusiek. Hiri berdinetan eta ordu antzerakoetan hasiko du talde bakoitzak ahalik eta hautesle gehien erakartzeko lehia. Kanpainak 15 egun irango ditu. Maiatzaren 26an bukatuko da gauerdian eta hautesleek azken eguna izango dute hausnartzeko. Kaixo eguerdion, udal eta foro hauteskundeen kanpaina hasiko da gauerdian eta alderdi nagusiek dagoeneko hasi dute kanpainako hasiera ekitaldia. Atzo EAJak agerraldia egin zuen eta Ramiro Gonzálezek EAJko Arabako aldun gaiak honakoak esan zituen EH Bilduren gobernatzeko erari buruz. Garrantzitsua zer den jakinda gobernatuko dugu, eta personak gure politikaren oinarri izaten jarraituko dute. Jendea nekatuta dago EH Bilduren gobernatzeko moduarekin. Gobernatzen duten udalerriek ez dute aurrera egiten. Iranganean jarraitzen dute, ez dituzte arazoak konpontzen. EH Bilduren sektarismoaren aurrean gu guztiontzat gobernatuko dugu. Gotzaingoak martxoak 3ko memorialaren estatuak berriz negoziatu nahi du. Adierazi duenez, jaso dituzten azken estatutuetan aldaketa batzuk daude hasierako estatutuekin alderatuta. Memoria gunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da eta Gotzaingoaren azken erabaki honekin prozesua berriro geldiarazten da. Nerea Gotzaingoak adierazi duenez puntu zehatz bat berriz negoziatu nahi du, fundatze estatutuei argi berdea eman baino lehen azken ezustekoak prozesua geldiarazi du. Izan ere, estatutuak onartzea ezinbestekoa da memoriagunea sortzeko. Eta Arturo Generalaren harira badago eztabaida ere. Zabalza atxilotzeko operazioko buru izan zen Arturo Espejo, eta Espainiako presidenteak esan duenez, ikerketa judizial zehatzak egin dira eta ez dute Espejo Generala inputatu. Sánchezek gaineratu du, ETAren aurkako gerra zikinaren kontra irmo borrokatu dela. Lo primero, no existe una resolución judicial concreta en el que se haya imputado formalmente al general Espejo y se le haya condenado. Lotsa sentitzen dut, ez dut egoki ikusten. Me parece impresionante que se dé esta respuesta, inaceptable, sobre todo cuando se está presumiendo de ley de memoria democrática. Ni los suyos en Euskadi les entienden. Eta maiatzaren 21an ospatuko da aurtengo ibilaldia Ondarroan. Xel Elopean Ondarroko Zubizar ikastola izango da antolakuntzaren arduraduna. 5 kilometroko luzerarekin 4 egunetan egongo da baratuta ibilaldia. Txaportuan herria esnatu da itxasaizeak dakarren sekretua zainetan kresala eta mingainean olatua ematen jarraitzeko gure kantua. Zubizarretik dator marea gora, kanpandorreraino dena bustiko da. Eskutik hartu
eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Maiatzaren 28an hauteskundeak izango dira eta legeak dioenez 16 egun lehenago hasi behar dute alderdiek euren kanpaina. Gaur osteguna, Araban eta Nafarroan alderdiek hasiera emango diete euren kanpainei. Hauek maiatzaren 26 arte izango dira, Nerea. Alderdiek 15 egun izango dituzte euren programak aurkezteko eta zabaltzeko. Araban, PSE, EAJ eta Elkarrekin alderdiek ostegun arratzaldean antolatu dituzte euren lehenengo ekitaldiak. EH Bilduk eta PPek berriz ostegun goizean egin dituzte. Nafarroan berriz UPNek, PSNek, Zurekin Nafarroak, Geroa Baik eta EH Bilduk arratzaldean antolatu dituzte Iruñako zenbait lekutan. Pertsona askok bizi dugun krisia ahaztu gabe, gure helburua da Arabako erronkei heltzea, etorkizunean egungo ongizate maila mantendu eta handitu ahal izateko. Autogobernua eta ongizatea banatu ezin den binomioaren parte direlako. Etorkizuneko alkatea. Lehenengo emakume alkatea. Horixe behar du Donostiak. Exigir a las instituciones apoyo económico para garantizar escuelas infantiles suficientes y gratuitas. No se ha hecho nada esta legislatura, no se ha hecho nada en la legislatura anterior y no se va a hacer en la siguiente si no cambia el gobierno. Argi eta garbi momentu honetan, Nafarroan gobernu progresistak eratzeko gobernu anitzak eratu beharko ditugu. Eta Gotzaingoak martxoak 3ko memorialaren estatutuak berriz negoziatu nahi du. Adierazi duenez, jaso dituzten azken estatutuetan aldaketa batzuk daude hasierako estatutuekin alderatuta. Memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da eta Gotzaingoaren azken erabaki honekin prozesua berriro geldiarazten da. Maiatzaren lehenengo astean Gasteizko udalak iragarri zuen martxoak 3ko memoriala sortzeko aurrera pauso bat eman zuela. Memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko tramitea onartu du. Hala ere, ekimena berriz geldiarazi da. Radio Vitoria irratiak argitaratutako datuen arabera, Gotzaingoak oraindik ez ditu fundatze estatutuak sinatu. Dioenez, jaso dituen azken estatutuek zenbait aldaketa jasotzen dituzte, batez ere puntu zehatz batean. Gotzaingoaren asmoa da berriz negoziatzea puntu hori erakundeekin eta elkarte memorialistekin. Iturri ofizialek adierazi dutenez, Eusko Jaurlaritzarekin harremanetan daude. Izan ere, fundatze estatutuak onartu behar dituzte Lakuak, Gasteizko udalak, martxoak 3 elkarteak, Memoriagarak eta Gotzaingoak. Azpimarratu dute puntu horren aldaketa argitu nahi dutela estatutuei argi berdea eman baino lehen. Bestalde, esan bezala beste tramite batzuek aurrera egin dute. Gasteizko udalak martxoak 3ko memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko beharrezko hirigintza tramitea onartu du. Partzelazio proiektuak aurreikusten dituen lursail berezietan, elizaz gain, hainbat higiezin daude, hala nola Koldo Mitxelena, Odunda Praiz eta Iparralde Gizartetzea. Arabako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren, hilabeteko alegazio epea irekiko da. Martxoak 3ko memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da. Momentuz ez dago data zehatzik, baina Lakuak azken hilabeteotan iragarri zuen aurre ikusten zuela 2026rako irekitzea. Bestetik, Usansolo herriarentzako lege aldaketa bat proposatu dute EAJak, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek kongresuan. Bizkaiko foru arauak errespetatzea galde egin dute eta Espainiako gobernuaren esku utzi dute erabakia. Usansoloko bizilagunen borondatearen alde egitea eskatu dute alderdiek, ikusi.
aurkeztu dugu gaur emendakin bat, emendakin horren bitartez, espero dugu herritarrek, kasu honetan Usansoloko herritarrek egin duten eskariari baietza ematea eta ahalbidetzea ere eskari hori benetan gauzatu dedin. Oztopoak daude, oztopoak legeak, Espainiako legeak jartzen ditu, foru arauak berriz baimentzen du hainbat gai, eta orduan azken finean da errespetatzea foru arauak dioena, hortan datza aurkeztu dugun emendakina eta dauden oztopo guzti horiek nolabait saihestea eta gainditzea. Zaintza sektorean grebak deitu dira asteon Bizkaian. Batetik, elak deituta, zahar egoitzetako langileek 14 eguneko greba zikloa abiatu zuten atzo. Bestetik, astelenean eta asteartean adimen urritasuna duten pertsonei arreta ematen dieten 4 elkarteek greba egin zuten. Izan ere, azken horretan, beharginek salatu dute Bilbon egindako protesta batean ertzainen jokatzeko era neurriz kanpokoa izan zela. Gaude, Madriz Mercedarias, Aspace eta Gorabide enpresetako langileek astelenean eta asteartean greba egin zuten lan hitzarmenen negoziazioa desblokeatzea eskatzeko. Bada, Bilbon egindako protesta batean ertzainen jokatzeko era neurriz kanpokoa izan zela, salatu dute adimen urritasuna duten pertsonei harta ematen dieten elkartetako grebalariek. Bizkaiko zaintzarloko beharginen kontra ertzaintza oldartu zen, eta poliziaren indarkeria salatu dute langileek. Izan ere, grebalariek azaldu dutenez erasoak ugariak izan ziren, eta bultzada baten ondorioz bi behargin hartatu behar izan zituzten ospitalean. Eta Basurtoko bihotz kirurgiaren lekualdatzeak geldirik jarraituko du. Izan ere, EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak azaroaren 16an ezarritako kautelazko neurriei eustea erabaki du. Suteak ekiditeko, zaintzeko eta italtzeko 2023 plana onartu du Nafarroako gobernuak. Sute arriskoaren eta temperaturaren arabera makinen erabilera arautu du modu honetan, Espainiako pasaden udako dekretua Nafar lurraldera egokituz. Temperatura altuak, idortea eta suteak kezka dira agudo helduko zaigun udarixo, eta Nafarroko gobernuak baso suteak ekiditeko, zaintzeko eta itzaltzeko 2023 urteko plana onartu du. 2022ko abuztuan, Espainiako gobernuak errege dekretua plantan ezarri zuen. Bertan, suteak eragin zitzaketen makinak lurrean erabiltzea debekatu zuen. Orain, Nafarroko gobernuak dekretu hori lurraldera egokitu du, suteak ekidin zaindu eta itzaltzeko plan berri bat eginez. Nafarroan txinpartak edo deflagazioak sor ditzeketen makinak erabiltzeko baimenak onartu ditugu jarduera mota bakoitzaren arabera, eta dakizuenez erabilpen hauek errege dekretuak debekatu zituen. Lan garrantzitsua eginda, enpresei eta herritarrei segurtasun juridikoa emateko, izan ere horrelako makineria erabiltzen duten jarduera guztiak debekatuta daude une honetan. Espainiako dekretuak lehorte garaian uzta jasotzea galarazten zuen. Lehorte garaia luzatzen zenean ordea, ez zegoen ez da uzta biltzerik. Oraingo Nafar gobernuaren planarekin ordea salbuespenak izanen dira.
Ezingo da uztabildu alerta gorria denean, hau da 42 gradutik goiti, baina alerta laranja eta horia denean, prebentzio neurriekin posible izanen da biltze lanak egitea. Herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiak ikuskatuko ditu lanak, eta lehorte bereziko aldietara edo alerta meteorologikoko baldintzetara egokituko dira. Ematen du, uda arrunt beroa heldu dela, baina emeki kontzientzia eta neurriak hartu ditugula muturreko egorei aintzin egiteko. Pasaden urteko lehorte historikoak kezkatuta ditu Euskal Herritarrak, batez ere nekazariak. Izan ere, euri eskasiak dirau eta azken asteotan bero handia egin du. Testuinguru horretan badira neurriak hartzen hasi direnak. Zuiako udalak datozen hilabeteetan prezipitazio gutxi egingo duelakoan eta udan izango den ur gabeziari aurre egiteko arduraz jokatzeko eskatu die bizilagunei. Lorategiak ez ureztatzeko eta igerilekuak ez betetzeko eskatu zaie hain zuzen. Euri gutxi eta berolde handiak, 2022ko uda garaia alakosa izan zen Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu zuen bertoko paisaia eta egoera. Ildo horretan aurtengo udari ere beldurtuta begiratzen diote. Euskal Herrian barrena iparraldetik gero eta hegoalderago egin lurrak are lehorrago daude. Azken asteetan bero egin badu ere temperaturek zertxoait behera egin dute, baina ez da nahikoa izan. Izan ere ez da euritantarik iritsi Nafarroa erdi eta egora. Herribera aldean dagoeneko zerealen uzta galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da. Azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du. Peio horia emeteko kideak azaldu digu. Herriberan edo erdialdeko hainbat tokitan egoera oso txarra da, delikatua, kezkagarria. Batez ere, ez dugulako prezipitazioa handirik espero datozen astetan. Eta udari begira laborarien kezka handitzen ari da. Euren uztak eta beraz diru iturriak arriskuan ikusten dituzte, baina abeltzainak ere aberentzako bazkalekuak lehor izataren beldur dira. Entzun Xabier Iraola Enba sindikatuko koordinatzailea. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenare begira forrajean dagokionen. Testuinguru honetan beltz ikusten dituzte datozen hilabeteak. Zein eguraldi espero da? Prebizio txarrak dira, esporekoa da udarik ez dakit beroena, baina segurazki berenetako bat, eta momentu honetan baso zute handien portaeran kezka handia dago. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, arriskua biderkatzea normala da. Momentuz jakina dena, azken egunotako euritan eta urriak ez direla nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Energiari helduz, eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du INR Energia berriztagarrien ekoizleak Senperen Lapurdin. Senpereko Zaloaga gunean egingo lukete, 3 hektareako hedadura izango luke, eta arriskurik gabeko hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean eraikiko lukete, zabortegi gainean. Ipar Euskal Herrian ere energia berriztagarrien aldeko apustua egiten ari dira. INR Energia berriztagarrien ekoizleak eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du Senpereko Zaloaga gunean dagoen zabor biltegian kokatzeko helburuarekin. Biltagarbi kudeatzen dituen lurretako baten gainean eraiki nahi dute, arriskuri gabeko hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean. INR-ko zuzendaritza batzordea jakinarazi du sozietateak eraikitze baimena eskatu duela dagoeneko Senpereko herriko etxean, eta biltagarbik jada adierazi du proiektua begi onez ikusten duela. 3 hektare hartuko dituen proiektu herrikoia litzateke, eta urtero 2,3 gigabat ekoiztera iritsiko lirateke. 500 etxe kontsumitzen duten elektrizitatea adina ekoiztuko lukete. Proiektu horrekin INR-en ekoizpena ahalmena 5 aldiz biderkatuko da. Senperen joango den eguzki parke hori 2024 amaieran eraikitzen hastea espero dute. Dena denez aurrera eraman duten proiektu bakarra. Urtean zehar INR-ek beste 4 eguzki parke eraikitzeko baimenak eskatuko ditu Baiona, Urruña, Maule eta Besaskanako zabor biltegietan kokatu nahi dituztenak. INR herritarren energia ekoizten duen sozietatea da, eta enpresa herritarraren egitura fotovoltaiko guztiak erakundeetako espazioetan ezartzen ditu.
Aipagarria da bestalde lur degradatuetan soilik garatzen dituela lurreko zentral fotovoltaikoak, hau da beste erabilerarik izan ezin duten lurretan, hala nola zabortegietan. Erabaki horrekin, INR-ek ziurtatu bere proiektuak ez direla eremu naturaletan edo laborantza lurretan gauzatuko, lurre espekulazioa aktibatu gabe eta beste erabilera batzuekin hala nola etxebizitzarekin lehian sartu gabe. Hemendik 2030 urtera, Energia Euskal Herriko elektrizitate berde hornitzaileak saltzen duen energiaren 100% ekoiztu nahi du INR-ek. Bestalde abian da Euskal Ingurune Digitaleko emakumeen lana aitortzen duen Gladys saria. Gehienez 40 urte duten emakumeek garatu duten ibilbidea saritzea eta emakumezko erreferenteen proiekzioa bultzatzea du helburu Gladys sariak. Ikusitzagun xehetasun gehiago. Bueltan da Gipuzkoako Euskal Ingurune Digitalean lan egiten duten emakumeen eginkizuna aitortzen duen Gladys saria. 3. edizioa dagoeneko eta teknologia arloan aritzen diren emakumen ibilbide eta proiekzioa saritu nahi da beste urte batez. Sari honen helburua ingurune digitalean lanean ari diren emakume gazte euskaldunak saritzea da. Erreferenteak sortuz eta beraien lana sustatuz. Hautagaitza aurkezteko pausoak zeintzuk diren azaldu dituzte, izan ere norberak edo erakunde batek proposatu dezake hautagaiaren izena. Azken kasu honetan, hautagaiaren merezimenduak azaldu beharko dituzte hautagaitza aurkeztean. Gainera aurtengo edizioko sari ekonomikoa iazko baino altuagoa izango da. Iaz irabazleak 3.000 euro jaso baitzituen, eta 2023ko irabazleak 4.000 euroko saria jasoko du. Horrez gain irabazlari bere jarduna azaltzen duen bideo laburra grabatuko zaio, antolatzaile gazten artean zabaltzeko. Eta hauekin adostutako eskoletan eta kaixomundua.eus lehiaketaren sari banaketan hitzaldi motibatzaileak emango ditu. Gladys sariak eremu digitalean egin dezaken ekarpena oso handia dela iritzi diote antolatzaileek, emakume informatikariek egiten duten lana ezagutzeko aukera ematen duelako eta berritzaileek eta puntakoak diren lanak erakusten direlako. Emakumeek zientzia eta teknologiari lotutako lan eta jakintza esparruetan duten presentziari buelta eman nahi diote, berdintasunean aurrera egiteko. Gladys sariaren 3. edizioko irabazle izendatzerako orduan, hainbat irizpide hartuko ditu aintzat epaimahaiak. Gehienez 40 urte beteko duten emakumei zuzenduta dago, eta hautagaien egoera pertsonalak bere ibilbide profesionalean izandako eragina izango da kontutan. Gladys sarian izena emateko epea ekainaren 20 arte egongo da zabalik, gladysaria.eus webgunean. Eta Nafarroako Zarrakaztelu herriak beste urte batez Euskararen egun ospatuko du larun batean. Euskara berreskuratzeko lanetan lekukoa hartu dute gazteenak eta hasi izeneko elkartea sortu dute. Egun osoko egitaragoa prestatu dute herriberan oztopo guztien gainetik euskaraz bizi eta disfrutatu ahal izateko. Heldu den larun batean Euskararen eguna ospatuko dute Zarrakaztelun. Hazi elkarteak antolatuta. Duela 41 urte Euskararen alde hasitako lanaren lekukoa hartu dute orain gazteek. Musika eta dantzarekin emanen diote hasiera larun bateko Zarrakazteluko Euskararen egunari. Gaita jotzaileak karrikak alaituko dituzte. Herriko abesbatzak kantuan arituko da ezker eskuin. Eta emakumeen elkarteko dantza taldeko kideak eta eskolako txipienak dantzan arituko dira. Eguerdian herri bazkaria 300 lagunendako. Eta txaldean puzgarriak, eskupilota txapelketa eta eguna ongi finitzeko trikitiz taldearen emanaldia izanen da. Hazi elkarteak urtean zehar hainbat ekitaldi antolatzen du. Errate baterako Olentzeroren besta. Pasaden abenduan, 32. edizioa izan zen. Gainera, orain agerraldia mugimenduarekin bat eginik, aurrendako jolasteka proiektua plantan ezarri dute. 20 neskamutil baino gehiagok parte hartzen dute astean behin. Herriberako euskararen berreskuratze lanetan jota zu Zarrakazteluko herritarrak.
Kultura murgilduz bihar Alan Giza Antena filmaiz zinemaretoetan ikusgai izango da. Alanek 11 urte ditu eta uda bakarti batean Giza Antena lanak egiten amaitzen du objektu egarari ezagunekin obsesionatuta dagoen bizilagunarentzat. Orduan, Britney topatzen dute, neska estralutar bat. Alanek etxera itzultzen lagundu behar dio, baina zer gertatuko da ikusi bihar zinemetan. Alan Giza Antena filma maiatzaren 12an zinemaretoetan ikusgai izango da. Alanek 11 urte ditu, eta uda bakarti batean Giza Antena lanak egiten amaitzen du. Objektu egalari ezezagunekin obsesionatuta dagoen bizilagunarentzat. Nire izena Obama da eta mendi magikotik nator. Ni Alan naiz. Aran eta Britney topatzen dute, neska estralurtar bat. Eskolarako lan bat egiten ari da giza arraza primitiboari buruz. Hain justu film honetan ikusiko dugu gizakiaren eta estralurtarraren arteko harremana. Bere ontzia ondatu eginda eta gizon batek lapurtu du, ezin du itzuli. Alanek etxera itzultzen lagundu behar dio Britneyri, baina bitartean giza espezia ulertzen saiatzen da neska. Presidente ordeak Giza Antenari. Alan, Giza Antena. Zein da zure egoera, txanda? Bestetik, aipatzekoa Eren argitaletxeak Irati filmaren komikia berriro argitaratu duela. Komikia filma sortzeko abiapuntua izan zen eta aspaldi agortu ziren aleak, baina orain hau irakurtzeko aukera dago berriro ere. Espero dugu pelikulaz gozatu duzuenok komikiarekin ere gozatzea. Asmoa da Landak eta Muñozek lehendabizi eta Urkijok ondoren sortutako Iratiren unibertsoak etenik ez izatea. Komikian orain integrala ikusten badezue, ikusten dalako hor badagoela evoluzio nabarmen bat marrazkiaren aldetik eta Juan Luisen munduaren aldetik ikusita, ez? Ez bakarrik guk sortu genuna bizirik jarraitzen duela, baizik eta badala hazi bat, beste batzuk horren inguruan beren gauzak sortu ditzaten eta ia horrela jarraitzen duen. Ni txiki-txikitatik beti izan naiz mitologia zalea eta historia zalea eta bar, eta liburu denda batean lehenengo aldiz Irati aurkitu nuenean, ikusi nuenean, izan zen, aiba hau, ez, nila komiki zalea, komiki frantsesa belgata ere gustatzen zitzaidan, eta bat batean aurkitut rollo horretan euskal mitologiateko eta historiako komiki bat. Erosi eta behin irakurrita maite minduta, ez? Nik uste Iratiren komikia edaten duela iturburu horretatik dela euskal mitologia eta historia eta amodio karta bat da, ni beti nire pelikula hitz egiten duanean horrela hitz egiten dut, eta niretzako izan zen, ibilgailu hori iturburu horretara jotzeko. Eta kiroletan, Gasteizko udalak plataforma bat prestatu du Frantziako Tourreko 3 etapetan voluntario izateko izena emateko. Parte hartzeko izen emateko epea zabalik egongo da, ekailaren 1 arte, Nerea. Voluntarioek asegurua izango dute eta Tourreko kit berezia jasoko dute. Baldintza bakar bat bete beharko dute. Adinez nagusia izatea. Izena emateko epea zabalik izango da, ekainaren 1 arte. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan, Malen Dominguezekin egin dugu hitzordua, Telesforo Monzon Euskal Herrigintza laborategiko kidearekin.
Madama biterdeak iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin, Malen Dominguez Zabala. Telesforo Monzon Euskal Herrigintza Laborategiko proiektuen koordinatzailea, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira ez, Telesforo Monzon Laborategiak nahiz eta ibilbide oso luzea ez izan, hainbat eta hainbat ekimen bai dituela esku artean, egindako lanketak ere tartean, eta hor bada bat agian sona berezia baduena naziometroa dena, orain gutxi aurkeztu dituzue azkenaren emaitzak, hor burujabetza nahiengatik galdetu egiten da, eta baita ere ez, urte bakoitzean bestelako gai bat aukeratzen duzu, orain honetan osasungintza izan dena, ez? Hala ere, hasteko burujabetzaren nahien bueltan, ez? Zer da aurreko urtearekin, aurreko aldiekin alderatuta nabarmentzen zaiguna? Bueno, lehenengo mila esker gonbidapenagatik. Lehenengo, igual, nabarmenduko nuken ideia da, aurrekoekin alderatuta, baina mantentzen den joera moduan, badagoela Euskal Herrian populazioaren zati handi bat, bere etorkizun politikoaren gainean erabaki nahi duena. Orduan, badago joera bat gorakorra edo berakorra dena, neurketa bakoitzean aldatzen da, baina hori nahi hori badago populazioaren artean. Gerosago setuko dugu hori, izan ere, bai gura dizugu galdetu ez, zautzen ez duenarentzako ere ez, zertan datzan naziometroak berak ez zer helbururi erantzuten dio? Ikusten dugu egunerokoan politikaren munduan edo jendartean orokorrean, bai dagoela burujabetza, independentzia eta termino horien inguruko saltxa badago egunerokoan gure artean orduan, naziometroa sortu zen nolabait, independentzia, autogobernua, burujabetza, pixka termino horien inguruan jendeari galdetu, eta ikusteko denboran zehar nolako bilakaera daukan nahi horrek edo herri nortasun horren bilakaerak, eta orduan esan bezala orain arte hau 5. neurketa izan da, orain arte urtean 2 egiten ziren, baina erabaki genuen bilakaera bat benetan aztertzeko denboran nolako bilakaera duen, ikusi behar dela urteko joerak zein diren. Orduan, azkeneko 2 urtean behin egin ditugu, iazkoa udaberrian egin genuen, hezkuntzaren gaia hartuta, ohiko seriaz gain, eta aurtengoa osasun sistemaren ingurukoa izan da. Orduan, naziometroa finean da Olaso Dorrea Fundazioa eta EHUren arteko lankidetza hitzarmen baten fruitua edo. Eta hor, batzorde akademiko badago galde sorta prestatzen duena, diseinuan laguntzen duena, eta gero hori egikaritzen duena aztiker izaten da, bai internet bidez inkesta horiek burutzen, eta baita telefonoz. Orduan, aurten guztira 1.600 inkesta, 1.600 pertsona inkestatu ditugu, 1.200 inguru internet bidez, eta 200 bat telefonoz. Bai, ez da, azaldu diazu orain apur batez orokorra nola egiten den, ala ere badu berezitasunik justu naziometroak bestelako inkestatzuekin alderatuta, ez zerk egiten du berezi? Hori da. Esan dezakegu Euskal Herrian burujabetzan nahia edo burujabetzan nahia aztertzen duen barometro bakarrenetakoa dela, ez bada bakarrena, eta izaera nazionala dauka, hau da Euskal Herria bere osotasunean kontuan hartzen du, 3 eremu administratiboak, EAE, Ipar Euskal Herria eta Nafarroa, eta ulertzen dugunez bakoitzean errealitate bai sozial, politiko, administratibo ezberdina dagoela, prestatzen ditugun galderak ere egokitzen ditugu, bakoitzean terminologia bat ulertu daitekeen moduan ulertuta egokitzeko, eta pixkat inkestak batez ere telefonoz egiten direnean, azalpenak ematen dira propio ondo ulertu dadin dena, eta bakoitzak bere irudikapen edo irudimen kolektibo horiek ondo ulertzeko. Eta zergaitik ez, nazio mailako ez, inkesta hau egin ez, zer importantzia du horrek?
Ikusten dugu beste barometrorik ez dagoenez, ez da bakarrik hutsune bat betetzen duela, baina bai beharra daukagu ikusteko gure herriaren inguruan edo gure jendeak bertan bizi garenok nolako pertzepzioa daukagun gure erabakitzeko eskubideaz. Bai, nik uste behar batetik sortzen dela, eta batez ere kalean dagoen behar bati erantzuten diola. Orduan, politika egiteko edo ikerketak egiteko edo besterik gabe gure jendartea ulertu nahi badugu ikusi behar dugu nolako bilakaera daukaten gure herritarren nahiek, borondateek eta benetan aldaketa bat egin nahi badugu munduan, ulertu behar dugu nolakoa den mundua. Orduan, naziometroak nik uste horri erantzuten diola. Eta horren eskutik ere badator beraz ez justu gobernantza ereduagatik eta Euskal Estatuarengatik galdetzea. Hori da. Bai, nik uste guztiz lotuta daudela. Naziometroaren neurketa bakoitzean serieko galderak deitzen diogunak egiten ditugu. Horiek dira justo gobernantza, autogobernua, erabakitzeko eskubidea, pixkat gai horiek ikutzen dituzten galderak. Eta bai, nik uste ezinbesteko funtzioa betetzen duela. Bentsago ez, hasieran buru jabetza nahien bueltako ez lehenbiziko titularra bota diguzu ala ere ez, horixe gobernantza ereduarekin eta Euskal Estatuaren bueltan zer bestelako ez dakitez ideiak nabarmendu dira? Titularrak botatzen joango naiz, egun hauetan sare sozialetan zabaldu ditugu, baina pixkat titularrez gain sakontze aldera. Aurreko neurketarekin alderatuta, laugarrenarekin, iazkoarekin, ikusi dugu iaz gailentzen zen estatu eredua, edo jendeari galdetzen diogu nolako estatu eredua nahi dezu, ez? Gaur egungo testuinguruan oinarrituta da, orain arte gailentzen zena, erabakitzeko eskubidea, autonomia erkidegoi erabakitzeko eskubidea eman behar dien eredu hori izan da. Eta azkeneko neurketa honetan aldatu da hori, eta lehenengo postu horretara pasada edo jendeak gehien aukeratu duena izan da eskumen edo kompetentzia gehiago nahi dituen estatu eredua edo autonomia erkidegoka banatuta, bada ere, ezakit, autonomistagoa den oraingo inkestaren emaitza, edo, bai ikusi da joera aldaketa hori. Gero bigarren titular moduko bat, nabarmentzeko ideia bat, gero sakonduko dugu horretan, baino, aipatzen da, erreferenduma adostasun bidez edo adostasunik gabe egingo balitz, da, Parisek eta Madrilek baimenduko balute erreferendum hori egitea, jendeak gogo handiagoa edo gehiago ikusten du adostua balitz gertatzeko aukera handiagoa eduki beharko lukela edo gertatu beharko lukela. Aldiz, adostua ez balitz edo debekatuko balute, hor jendeak ikusten dio erreferendumari ez dakiten mesfidantza handiagoa edo agian zilegitasunarekin lotuta izan daiteke. Gero, komunikabideetan asko entzun da, independentziaren kontra dago jendea alde baino gehiago, eta pixkat sensazionalismotik joda titularroiek botatzean, eta egia da independentziaren nahi hori neurketa batzuetan beherantz joan dela, baina ezin dugu hartu datu soil eta bakan bezala, eta jo drastikoa da, eta ikusi behar dira beste neurgailu batzuk ere, eta hoxe. Horra aipatu dituzunen artean, esaterako erabakitzeko eskubideari dagokionez, ez? Horre jendaren nahi hori apaldu egiten dela ez aipatu duzu, ez? Estatuek bultzatzen ez baldin badute, ez? Zeri lotzen zaio hori, ez? Izan daiteke agian Kataluniako esperientziak eta antzekoek herritarrak ez dakidan beldurtu hitza, edo? Nik uste oso goiz dela edo zer esateko,
Ez naiz ausartuko ezer esatera, baina datu hauek sakonki aztertu behar ditugu, eta lehen ez dut aipatu, baina orain udaberrian egin dugun neurketa honen irakurketa sakonago bat, edo kualitatiboki hobeto aztertzeko saio bat, udazkenean egiteko asmoa daukagu, iaz ere egin genuen formula berdinean, eta esperientzia ona izan da, datu horiek hobeto irakurtzea aldera, eta kanpoko batzorde akademikoan ez dagoen jendearekin kontrastatu, ikuspegi anitzagoak bilatu, eta horregatik esaten dizut, ez dut ezer esango, ze udazkenean ikusiko dugu, nolako irakurketa sakona eta hobea egiten dugun lortutako datu hauen gainean. Eta gero horretaz aparte behintzate bai erakutsi du bosgarren naziometro honek, ez dela gauz bera independentziaz galdetzea edo eta Euskal Estatu baten inguruan galdetzea, ez? Nola ezberdintzen dituzue, ez? Inkesta bera garatzerako orduan eta hemen zera gertzen zaigu? Bueno, nik usteet jendeari independentziaz hitz egitean izan daitekela zirt edo zart edo oso polarizatua egon daiteken terminoa dela iruditzen zait, hori, drastikoki hartzen den erabaki bat, erdibideko faserik ez duena, edo ez irudikapen hori eduki dezake jendeak, eta horri, izan daiteke jendeak horrekin lotzea independentziaren terminoa, edo horrela tratatu delako, edo diseitzuratzen jundelako, ez, konotazio jakin bat hartu duelako terminoak. Baina aldiz Euskal Estatuaren inguruan hitz egitean, izan daiteke estatu egiturek edo estatu batez hitz egiteak segurtasun handiago bat eman dezakela, ondo antolatutako sistema bat izan daitekela, berme bat ematen du, begiratzen dituzunean jendearen kezkak zein diren, nire da lan aurkitzea edo ez dakit, nire seme alabek etorkizunean aber nolako bizitza edukiko duten, segurtasuna, jendartearen segurtasuna ere bada jendea bereziki kezkatzen duen gai hoien artean goiko postuetan kokatzen dena, eta orduan estatu egitura batzuek izan daiteke pertsona batzuei asetzea edo suposatzea segurtasun bat zentzu horretan. Orduan nik usteet bi termino horien artean jokatzea badaukala jendearentzako pertzepzio ezberdina. Kontzeptu bakoitzak zerekin lotzen dugun azken finean, eta gero galdetzen ea gai honi dagoki honez, bost aldi hauetan galderak berdinak ote ziren, horra agian ez joerak zeintzuk diren ikustaldera? Bai, naziometro guztietan seria dena galdetzen da, galdera sorta bat buru jabetza, independentzia, erabakitzeko eskubidea. Serie hori da modu egonkor batean mantentzen dena, eta gero aldakorra dena da, bain zuzen orain osasun sistemaren inguruan galdetu izana, iaz hezkuntza sistemaren inguruan, kirolaren arloan ere galdetu genuen, garaian, baina serie hori, mantentzen den galderen joera hori da buru jabetza eta autogobernua eta pixkat gai horrekin lotutakoa. Gero horre, galderen artean Euskaragatik ere ez, galdetu duzue, justu azken egunotan gainera Euskararen bueltako hainbat eta hainbat mobilizazioaren berri izan dugu. Zer jarrera nagusitu da ez Euskari dagokionez edo zer da hor nabarmentzekoa? Hor, onerako harrigarria da, edo emaitza positibotzat jotzen dugu, galdetu dugu hain zuzen, ea Euskaraz osasun sisteman, Euskaraz hartatzea, eskubide bat izan beharko litzatekeen, ala ez. Orduan hor, erantzundako jendearen erdiak baino gehiagok, esan du baietz, eskubide bat izan beharko lukela. Aldatuz junda proportzio hori, EAen, Nafarroan edo Iparraldean, EAen jaso du adostasun maila altuena, eskubide izan behar horrek. Eta, nik uste lotu daitekela, sentsibilizazio kanpaina asko egiten ari dira, Euskararen kontrako epai asko jasotzen ari gara, lanpostuen perfilen kontura, edo
dena delako lanpostuen kontura, orduan nik uste dut puri-purian dagoen gaia izan da, eta sentsibilizazio eta epai guzti horiek sortzen duten, ez dakit nola esan, bidegurutze horretan, agian jendea aktibatzeko eta benetan gure hizkuntza eskubideak defendatzeko posizio hori adirazi dute herritar askok bai. Aipatu duzunez, justu ara Bizkaia eta Gipuzkoan agian ez, jarrera baikorragoa edo ez administrazioan edo osasungintzan ez euskaraz jasotzera begira, erantzunetan ziurrenik ez justu Euskal Herrian zonalde bakoitzean ez euskararekin dauden neurriak edo eta politikek asko eragingo zuten. Eta horretaz aparte osasungintza ez aipatzen gabiltzala, zer nolako ez bestelako joerak edo nabarmendu dira, ez justu osasungintza ere badaukagu ez azken urteetan atakalarrian edo behintzat ez herritarrak badira horren kesu, ikusten da hori inkestan? Nik uste baiet, guk nik uste mota guztietako galderak egin ditugu osasun sistemaren inguruan, mota ezberdinetako galderak planteatu ditugu eremu administratibo bakoitzean, baina, esan daiteke, hola berriro, titularrekin jota, inkestatutako jendearen gehiengoa, osasun sistema publiko baten alde dagola. Eta naiz eta azken aldian, ikusi daiteke COVID-19 ondoren, agian agerikoagoa izan da, ez dakit, jendearen mobilizazioak kontu batekin edo bestearekin eta osasun publikoaren defentsa egiten horrek erakusten du gehiago inbertitu behar dela edo beste titular horietako bada hain zuzen baliabide gehiago eskaini beharko litzaizkiokeela osasun sistema publikoari. Hori 3 lurraldeetan izan da bereziki titular oso nagusia, baliabide eskasak edo oso eskasak diren, baliabide eskasak edo oso eskasak direla uste duten jendea asko delako, edo inkestek bintzat hori erakutsi dute, orduan, ikusten da osasun sistemak bilakaera negatiboa izan duela, galdetu genien hain zuzen 5 aspekturen inguruko bilakaeraren inguruan, azken urteetan nolako garapena eduki duten. Eta bereziki okerren baloratuak izan direnak, izan dira lehen arreta, medikuarekin edo hitzordu presentzial bat osasun sistemako norbaitekin lortzeko dagoen tartea, itxaron behar den denbora hori, eta osasun langile kopurua. Orduan, ikusten da, baliabide faltarekin eta okerren baloratzen diren honekin eta mobilizazioak ere sortzen ari dira zehazki herritarrek okerren baloratzen dituzten aspektu horien bueltan. Orduan, ikusten da koherentzia bat jendarte mugimenduek aldarrikatzen duten horren inguruan eta inkestan agertu diren emaitza horien artean. Eta ezberdintasun handiak agertzen dira hor agian ez, frantses estatuko lurraldearen barruan eta, Ipar Euskal Herrian eta Hego Euskal Herriaren artean? Aldatzen direnak nik uste proportzioak direla gehien bat, baina ideia orokorrak edo oso sintonian doaz batean eta bestean, eta adibidez, osasun publikoari eskainitako baliabideen inguruan, datuak ekarri ditut, aurkitzen ditudan. Adibidez, igual beste ideia bat eutxiko diot hobeto, hain zuzen Euskal Herriko lurralde ezberdinen artean, hori oraindik ez dut aipatu, osasun sistema ezberdinen arteko integrazioa aipatzen denean, edo hori batez ere planteatzen genuen, eremu administratiboen arteko mugetatik gertu bizi den jendeari, igual, Arabar Errioxan bizitzera, eta, gauza bat, zure dagokizun ospitalea urrunago daukazu beste bat baino, edo, eta kasu horretan jendeari hori galdetuta, integrazio bat egon beharko luken,
jendearen erdiak uste du baiet, EAen adibidez 42% da aldekotasun hori agertzen duena, Nafarroako inkestatuen artean 45% esaten du hori, eta Euskal Hirigune Elkargokoen 42%. Orduan, proportzioak hor, lehen esaten izun bezala aldatzen dira, baina joera edo, badago adostasun bat, berez sortua dena edo sortzen dena, hori, bai. Eta, aipatu dituzu mendatu batzuk badira hor beste hainbeste ez, zer nolako etxeko lanak uzten dituzte? Nik uste dut alde batetik, datu hauek gehiago analizatu eta irakurketa sakonago bat egiteko beharra daukagu, bai guk, eta sarean dago emaitzen txosten osoa, orduan nahi duenak hori hartu eta irakurri eta aplikatu dezake, erabakiak hartu behar dituztenek, edo tokian tokiko eremuetan, orduan etxeko lanak nik uste direla ikusi herritarrek zer dioten, eta pixkat erantzun horri. Behintzat hor da deialdiare zabalik ez, kuskusatzeko eta nahi duenak erabiltzeko, eta bukatze aldera manentira ez, Telesforo Monzon laborategiaren baitan beste hainbeste lan ere baituzuela aipatu dugu hasieran, honekin lotuta agian ez, periskopioa ere badaukagu, baina tira ez, baituzue hor hainbat lan. Zeintzuk dituzu orain bereziki ez dakit esku artean, edo zerekin zabiltzate? 11 proiektu ditugu eta denak oso interesgarriak dira, baina nik ona batzuk ekarri ditut. Alde batetik Txillardegi gogoeta gunea, hizkuntza politikaren bueltan, hausnartu eta egungo egoeraren analisi bat egiteko taldea da. Bertan jende ezberdina biltzen gera, euskalgintzan gabiltzanon artean. Eta urtengo erronka pixka da, iaz jardunaldi bat egin genuen 21. mendeko hizkuntza politika nolakoa izan behar den ikusteko, Euskararen legeak 40 urte bete zituen iaz, eta ez da aldatu, eta ikusten dugu lehen aipatu ditugun epaiak, eta zerbait egin beharra dago, gure 21. mende honetan nolabait erantzuteko. Orduan, taldeetik bilatzen ari gerana da, tailer batzuk antolatzeko asmoa daukagu orain, mintegi batzuk. Pixkat horretan sakontzeko, hizkuntza politika zer den, nolako oinarriak izan behar dituen, edo nola egiten den hizkuntza politika, edo pixkat gai horien inguruan hausnartzen hasteko, eta behar horiek identifikatzen hasteko asmoa daukagu, eta horretan ari gera oraintxe bertan. Gero bestalde batetik, urtarrilean bukatu zen Gipuzkoako herritarren batzarra, klima aldaketa eta herritarren partaidetza, eta pixkat nolabait uztartzen dituen proiektua izan da. Eta oso esperientzia baikorra da, Gipuzkoa mailakoa izan da, eta Euskal Herrian horrelako gehiago martxan jartzeko bidean ere bagaude. Beraz, dira ez, gure izarda dituen erronkei erantzuteko ez, adibide batzu badira hauek, esan duzun bezala ez, beste hainbat ere baituzu esku artean, eta laburbiltzeko eta bukatzeko ez, zer da ez, laborategiak eta guztiek ipar horratz dutena? Nik uste, gogo eta egin herri honen etorkizunaren inguruan, aspektu ezberdinak kontuan hartu, eta pixkat jendartea mugitzen duten edo jendartean dauden gaiei heldu eta erronka diren korapilo horiek nolabait hartu eta xaxatzea, irtenbideak bilatzen hastea, pixkat akuilu lan hori egitea. Horrekin hemen utziko gu elkarrizketa adi izango gara ez, bai azterketa honek emango dituenei, eta esku artean dituzten beste guztiei, mila esker Malen gaur gurekin izatearren, eta hartu hartzearren. Eskerrik asko zer. Eta horrela iritsi gara albistegaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte ondo izan.